herrira xuxurlatzen. Bai, orduak agortu zure gorputzeko azal guztia zeharkatzen. Gerritik alduna zazu gaur bekaturik ez da, gaur bihurtuko dugu dena egia. Goxo idazu dantzatu bitartean, hartu dezagun bizitza guretzat. Guretzat, gorde ditut musu eroenak. Guretzat, debekatutako jolasak. Guretzat, amaiera gabeko bidean, gau bakoitzaren ostean dator, egun sentirik ederrena, orain bizitza guretza da. Guys, ez dakit zer pasatu du. Arkazoa. Freaking need some Shiba roots right now. Ez dakit zer pasatu du. Ez dakit, benetan. Baina bueno, horrelakoa da TikTok. Baina benetan, hola, ez dakit zer pasatu du malen. Baina, ni ez izan nintzen TikTok kortu du nire zuzenean. Eta esan dit, nola esaten da, euskeraz hobeto. They're watching me. Ni ez naiz izan, bai. Badakit. They say I was running again. Okay, I'm gonna say. Bai, moztu horregatik, haiek diote ni joko programa bat esekutatzen ari nintzela. Esan diote. Bai, jarri kaparrak Spotify, kaparrak. Zer da kaparrak? Taldea da? Kaparrak artista da. Baina berriro. Guazen. Hemen nago, berriro. Ez da ezer. Bai, haiek dioten ni joko programa bat esekutatzen ari nintzela. Esekutatzen, baina ez dakit zergatik. Horregatik kortatu dioten nire zuzenean. Hoy va a ser un gran día, programa bat esekutatzen ari nintzela. Gabon atzo bezala bai, orain. Trajecito bien puesto y a esperar. Berriro, guazen lagunak, berriro. Tocan el timbre korrika, no hay que ilusión que llevo esperándola. Hazte guztia. Yeah, estopa bezala. Atzo zure bestiak ez zuen abai, eta zer, gustatu zaizu malen? Zaitu zaizu zuen? Jon, dioten ni joko programa bat esekutatzen ari nintzela. Eta kortatu diote. Baina apelazion egin dute eta lo renovaron. No te entiendo, chaval. Yo no hablo euskera, pues la hemos jodido. Una lata urumano le ofrezco que la de que son para la chiquilla. Dira bazkaltzeko. Ikusi duzu? A ver si rebajo esa multilla que últimamente ando muy prieto. Voy a ser sincero. Ostasuna. Mira, es que entzutea gatik man. Bazen. Esan didatela que buena perejil en todo el edificio. Baina nik ez daukotela SB. Ya lo tengo consumido. Me esperaba un gran día y me lo has jodido. Toma. Hori da
opositar herriarekin herria iraguntzeko. Mi esker, Me man. empezó a interesar, yo le pregunté, va, gehiago jakiteko. Joder, cómo fascina con tanta chapa, ni me ha aburrido. Igual voy pa' Ertzaina. 3 minutu daukazu eta hasiko dugu. ¿Dónde vas tú, chaval? Déjame ya pasar, vamos a hacer un registro. Mazo da, Horita da. Asko gustatu. Mi esker, domte gomendatzeagatik. Ez nekien. Ez dut ezagutzen. Goreta. Mesedez, goreta. Mesedez. No. Mia Mercedes. I always forget this freaking aditza. Cambiar. ¿Cómo se dice cambiar? I always forget it. Aldatu Mercedes. Bai. Aldatu Orida. Mira esker. Kaparrak. Orida. Kaparrak da. Asko gustatzen zait. No sé qué me pasa, pero en verano siempre estoy de gaupasa. Siempre estoy de gaupasa. ¿Qué me pasa? Pero en verano siempre estoy de gaupasa. Dame 2 zuritos que me den alegría. Punch, Mercedes, punch. Te creo Euskal Herria. Rumbas con irrinzi. Gorda. Letras de poeta. Aldatu Mercedes, zure izena, barkatu. Zani, zitokentzat. Zerrenedako dute, bai. Hau da, zenbakia. No sé qué me pasa. Hemen dago. Pero en verano siempre estoy de gaupasa. Y es que toca Hasiko dugu, ir a San falta 2 minutu, Ana eta Maris Mutri 2 minutu falta dira eta hasiko Ay, dugu. amacho, barkatu maitia. A ver, etorria. Yo te Guazen. juro que estaré de vuelta algún Presa día. bete. Beti, estoy de gaupasa. Pero en verano siempre estoy de gaupasa. ¿Qué pasa, gaupasa? No sé qué me pasa. Guazen, Siempre estoy de Juvan pres, apa chavala pres, aizea pres, Iamon pres, executatu pres, executatu. Baina, hombre, Mercedes, quita executatu. Aldatu Mercedes, executatu zure izena. Barkatu, baina aldatu Mercedes zure izena. Atxabalta. Barkatu, exekutatu. Aldatu Mercedes zure izena. Horregatik, TikTok me va a cortar la cabeza. Gorda, exekutatu. Gorda. Y es que barkatu, Asko gustatzen zait, baina me acaban de cortar la cabeza por eso, justo por eso. Eso es. Exekutatu. Bye. Mira, es que yeah. You guys. Have to take your toys away. Ay. Should we just play? Oh my god. Okay. Yes, que. Barkatu baina. Sí, ya, baina, okay. Izenak normalak Mercedes. Desberdinak baina sin problema. La gente lo comentaba, pero ninguno lo había entendido. Y yo sé cómo ocurrió esto, Klasiko pero lan todo bat así egiten nion surgió. eta hemen bukauti Y dikauen. te juro, morena Bazen, mía, horigatik, que tú hazten ari fuiste gara, lo ok? mejor. Y es que Lehengorako tú prest, y yo y esan aquella bai. historia, Bai y llena esan. de gloria, que a mí me ilusiona. Auto du? Y por eso yo Obeto? Let me check this out. que nunca existió. Obeto? Obeto? Ok, mi esker, barkatu. Obe?
Oso ondo. Mila esker esateagatik. Horregatik ez dakit eta ez dut entzun nire hautza. Ezetik leheno Elkano eta Benito Lertzen garen. Guazen. Ok, guazen. Azten ari gara. Guazen lagunak, kaixozka Rike, live moztu bai dakit, baina hor hemen nago berriro. Guazen. I'm gonna take it off. Zein herri dago Euskal Herrin Gaztele gutxu edo nienek kokatu daba. Bermeo, Getxo, Zarautz edo Lekeitio. Jork, hori da. Zer da? Bai, altuagoa. Bermeo da oso ondo. Kokalari bi ondo askautu dute. Askautu? Nola da? Aukeratu dute. Oso ondo, nor da? Aritz oso ondo, norbait oso ondo. Ez ditentzun. Asmatu. Hori do, asmatu. Ondo asmatu dute. Zein da euskarazko lehen liburua? Euskarazko lehen liburua? Linguae Basconum Primitatea, gero, Obakoak edo Ipuinonak. Hori da, Linguae Basconum Primitera. Ondo asmatu duzue. Aritz, lehen postuan jarraitzen duzu. Norbait oso ondo jokatzen ari zara. Goazen, hirugarrena, zein da Nafarroako herri berako herri ezagun bat. Leitza, Zangoza, Tudela edo Lexaka. Ni ez dakit, zu, bai? Ala ez! Untz, esan, epinilil. Zer da epinilil? Zergatik? Hori da, Tudela. Badakizue. Oso ondo jokatzen duzue. Norbait lehenen postuan avantzatu dut. Bazen, laugarrena, zein euskal idazlek idatzi zuen Obabakoak. Josebas Sarrionandia, Ramon Saiz Orbitoria, Kirmen Uribe, Bernardo Atxaga. Hau da zure aurpegia. Argazkia. Oso ondo, Bernardo Atxaga. Zein da nire volumen, nire hautza? Ona dago orain? En cuanto al volumen de la música, mi voz, ¿cómo está? Ondo, earki? Oso ondo. Bazen, Aritz! Lehen postuan avanzatu duzu. Avanzatu? ¿Qué decimos mejor? Zer da hobeto? Epini? Aurreratu. Oh, cool. Aurreratu. Thanks, guys. You guys are the best. Lehen postura aurreratu duzu o lehen postuan alderatu duzu. Gabri, mi esker ni jarraitzeagatik, iritzi bat zuretzat. Bazen, Oskarrena. Paulo Dorax, mi esker ni jarraitzeagatik. Zer da taloa? Iritzi bat zuretzat Paulo Dorax. Iritzi bat zuretzat Lamikiz. Lehen posturaino aurreratu zara. Oh, nice. Thanks, Iker. Hombre, noski, hartu irinez egindako ogi tradizionala. Erraza izan da. Aritz, lehen postuan jarraitzen duzu.
Egia edo gezurra. Dietaria Euskal Herri ospetsua da txakolina ekoitzen. True ez egia, false ez gezurra. Zer norbait, edo igo zer. Musika? Posturaino. Hori da, egia, erraza da, come on guys, da on. Eta ritza oso ondo. Goazen. Zazpigarren, zer ospatzen da abuztuaren 21 Donostian. Santo Tomas abuztuaren aste nagusia edo San Juan gaua. Posturaino. Aurreratu zara. Oso ondo, bueno, erdi, erdi. Abuztuaren 21 gaua da, bai. Norbait, lehen posturaino aurreratu zara, oso ondo jokatzen ari zara. Eta mi esker Iker esaldien gatzik. Zer da? Soka tira? Taldean sokatik tira egitea? Euskal dantza bat? Sukaldaritza lehiaketa bat? Edo itxas kirol bat? Hor. Elcano español. ¿Cómo abrir el altar, no? Hori da, taldeen sokatik tira egitea. Erraza. Norbait lehen postuan jarraitzen duzu, oso ondo. Korrektu. Egia edo gezurra, agur bero bat, eskurazko agur formal bata. Agur bero bat. Egia edo gezurra. Norbait datzu. Agur bero bat. Ez dakit, benetan. Ez dut ulertzen. Euneko galdera. Fals da? Baina denak egia esan duzue. Gaizki da hori, ha? Gaizki da? Ados nago, baina beraz ez da ezer aldaltzen. Horregatik, beraz ez da ezer aldatzen. Horrela, ez da ezer, goazen. Kambiatutu, bederatzi, noto bat puntuko dut. Change number 9 on this game, Triviala B. Barkatu lagunak, goazen. Jarraitzen. Aldatuko dut, mi esker. Aldatuko dut. Egia edo gezurra, irintzi oia tradizionala da. Kaixo, ikusi zuen zetako kontzertua telebisten edo zuzenean, oraindik ez, baina laster. Ikusi nahi dut. Oso ondo norbait. Oso ondo jokatzen ari zara. Zuere bai, Aritz, domte zuere bai. Iamon zuere bai. Goreta, hombre, pixkanaka. Zein da Euskal Herriko itxasoko kirol ezeguna? Traineruak, piraguismoa, surfa, itxasoko arraunketa. Aio! Zu euskera euskaltegi batean ikasi duzu, ze egunetan joaten zara, bai Xuban. Bi aldiz, astean bi aldiz. Astean bi aldiz. Astean eta ostegunean gaur joan nintzen. Hori da, trenuak. Zer pasatu du norbait? Aritz, oso ondo. Zergatik, lehen posturaino aurreratu zara eta donte zuere bai amon adelantzen duzue.
Zein euskal margolari ospetsua da? Margolari ospetsua da. Balenciaga, Chillida, Oteiza edo Ignacio Zuloaga. Kaixo Lucia, zer moduz? Jarraitu nazazu mesedez. Jarraitu nazazu mesedez lagunak. Nire euskeraz ikasten laguntzeko. Asko laguntzen dite, asko garrantzitsua da niretzat. Domte italiane. Domte italiane. Lehen posturaino aurreratu zarra. Oso ondo jokatzen duzu. Domte italiane. Zein da Arabako Erioxako ardo espetxuosa? Txakolina, patxarana, Erioxa ardoa edo zagardoa. Kriston, tokian zekak. Tokian zekak. What does that even mean, bruh? Noski, erraza da, baina jokalari hiruetek gaizki asmatu dute patxaranarekin. Baina Araba La Rioja es famoso para ardoa. Joantza, avantzen ari zara, oso ondo. Domte, lehen postuan jarraitzen duzu. Egia edo gezurra, Euskal Herria izenak Euskarraren herria esan nahi du. Egia edo fals gezurra. Kaparrak manda inotu banda. Whisky. Hori da. Noski. Bueno, jokalari bitek gaizki asmatu dute. Ion Messi, oso ondo. Norbait joan da. Pentsatzen dut. Donostiako zinemaldi euskal jaialdi ospetsu bat da zinema orloan. Bai ala ez. Egia edo gezurra. Sorry guys. Sorry guys, it was false. Okay, gaizki da, ezta? Hau da gaizki ere bai. Zein zenbakia. 15, bai. Barkatu, gaizki da, baina beraz ez da ezer. Ez da ezer. Aldatuko dut. Bihar barkatu, bestea. Edertziz, bai. Bueno. Zer da ongi etorri? Ongi etorri edo welcome, eskerrik asko, ondo pasa edo agur. Sorry guys. Galdera hau ChatGPT-aren galdera da, barkatu, ez dut ikusi. Barkatu, benetan. Baina erraza da. Agur. Nor asmatu agur. Nor asmatu du agur. Nork asmatu du agur. Zuk egin duzu, bai. No. Niri laguna eta nik. Barkatu, Shuban. Euskaraz ikasten nabil pixkanaka, bai. Eta hiru oi ditut ikuiluan. Oso ondo. Beak indik bideo. Bazen. Zer ospatzen da korrikarekin. Dantza lehiaketa, euskal dantza tradizionala, euskara sustatzea edo nekazaritza feria. Euskara sustatzea, oso ondo, hombre. Bueno, jokalari batek gaizki asmatu du, baina ez da zer. Denbora daukazu, 8 galdera falta dira. Eta orain, Jonsa, hombre, adelantu, aurreratu duzu, oso ondo, aurreratu duzu. Aurreratzen duzu, jokalari batek ez du asmatu, mi esker. Batek ez du asmatu, acertar.
Zein kirol praktikatu hoi da iparraldeko hondartzean. Jokalari batek ez du asmatu. Nogaz, Unai, estatu batuarra naiz. Jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzeko. Euskara ikasten ari naiz. Surfa da. Sorry, surf didn't count. Sorry, guys. I should have put surfa or the surf. Also, ondo donte italiane. That question kind of sucked too. Sorry, guys. I'm gonna fix that one. Ama sortzi. Ikasten ari naiz. Dole urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera, eta orain Donostian bizi naiz. Egia edo gezurra, Baiona da Lapurdiko hiriburua. Egia edo gezurra. Ze euskaltegin ikasti duzu eta zei ari zara ikasten. Bi, nire maila da. Hori da. Jamon! Oso ondo! Hombre, hobetzen ari zara, zu ere bai Jon Messi. Aritz eta Domte besteak jarraitzen duzue. Bueno, oso ondo da. Bai, mila esker. Jarraitu nazazuen, mesedez. Nire euskara ikasten ari. Zein da Euskadiko bandera ofiziala, Nafarroako bandera ikurriña estelada edo zeinera. Erraza da. Bai, ze esan dit. Zei euskaltegin ikasten duzu? Bai. Xuban, zergatik nahi badazue. Jakin nahi badazue. Like, what time will you be at this place and when and exactly what corner of what street and what will the weather be? Hombre. Zu nongoa zara zu, Xuban. Lehenengo nongoa zara zu, lagun. Hori da. Zergatik jakin nahi duzu. Zein mendillero dago Araban. Gorbea da. Bueno. Ok. Blau galdera falta dira. Mix it up a little bit. Zer da pintxo? Let's get a different song on this one. After this question, okay? Donostiakoa zara zu ere bai? Baina oso erraza izan da. Zergatik euskaltegien zaude Xuban zu ere bai? Mi esker Unai. Iker, mi esker ni jarraitzeagatik iritzi batzuretzat. Jork, ez dut gustatzen, ez zaio gustatzen pintxoak? Aupa kaparrak. Hombre, mia esker etortzeagatik. Okay, you guys, I'm putting this back on. That was cool, but I gotta have a little bit of this to calm my ears down. Guazen. Okay, hiru galdera falta dira. Nor txapalduna izango da. Irabazlea izango da. Egia edo gezurra. San Juan gauean Euskal Herrian olentzero ospatzen da. Bai, ala ez, egia edo gezurra. Hombre, grosen astelena eta astezkenia goizetan. Horregatik, itzezen? Xuban, itzezen, egon zara? Ok, Aritz, kontuz domte Aritzekin. Ok, zein euskal euskultoria ospetsu da? Nor da? Egia. Izani.
Itrufapro, mi esker ni jarraitzeagatik, iritzi bat zuretzat. Jarraitu nazazuen mesedez lagunek nire euskara ikasten laguntzeko. Guazen. Nor dao? Jorge Oteiza, Chillida, Oteiza o da Chillida. Hori da, Oteiza da. Baina, okay, nobody got it. Okay, azkenian. Azkenian lagunak. Urrengorako prest, esan bai. Okay, Jon bai esan du. Nor gehiago. What did you say? You study at Sebastian, what time do you... Ez, orain ez. Juan de Naz urtean. Zu non zein euskaltegian zaude? Xuban, grosen. Itzez? Aurrena igo irabazi diotziok. Egurre ala zedurre. Man, I don't understand anything you guys are saying right now. Gabon. Yeah? Gustatzen zaizu? Iker, Eider, do you guys understand anything these guys are saying? Azkenian, presaudete? Azkeniarako presaudete? Bai esan mesedez. Ez. Zer da? Okay, zurezko. And do you understand what all these guys are saying? I don't understand any of it. Noski press gaudela. Guazen. Okay, guazen. Type it. Edatzi. Zein urtean onartu zen euskararen legia EAEan. Zein urtean onartu zen. Badakizue, bai ala ez. Euskal Hizkera. Okay. This is Max alongside Sebiro. Gambia down to the pavers. Yeah. Original, that's we are welcome here. Everyone. Hori da, mietan bederatzeon eta berogeita bi. Okay, guazen! Nor txapalduna da. Nolak eta jupikales piña. Hori da. Laurogeita bi. Ah, ja, berogeita ez, laurogeita bi. Mia esker Jon. Domte, Beriro, hombre, bi aldiz. Hombre, zu txapalduna zara. Ah, zuresko, mia esker ni jarraitze egati, iritzi bat zuretzat. Barabiak, erraz. Zuetzat erraza esan da, ez da, Domte? Hombre, zu txapalduna zara. Oso ondo, hombre. Domte, bi aldiz. Domte, el segundi, bi aldiz, oso ondo. Jokatzen duzu. Bazen, mi esker Alex Ruiz partekatzeagatik nire zuzenean. Hau da erraza. Bazen. Beste jokoa oso erraza da. Triviala erraza da. See if anybody can challenge Domte's dominance. Lo sono palermitani, abai? O non ce la faccio più, Domte? Italiano, vero? Su italiano, vero? Ima ikusi WhatsAppa. Presaudete? Guazen, Domte prest dago. Nor gehiago.
Hirugarrena izan. Zatuek. Nongoa zara zu, So many died, people running away Those from their country. homes. Cause of war. Ortega, prest dago. Oazen, zer gehiago. Look how many people losing their life in the Oriotarra, potro. losing their life in the Okay, Many people are waiting. you're gonna teach me some good slang, okay? Not knowing Yupi, yupi kale, irugeitan bederatzi. Irugeta bederatzi. Teach me some good slang. Asti malindruiz prest dago, oso ondo. Nor gehiago. Ta ningua ari, Scott. Amets geno, estatu batuarra naiz, baina orain Donostian bizi naiz. Euskaldun berria naiz, begira, euskaraz hitz egiten dut. Zuenekin, geuero TikToken, hau da nire zuzenean, kaixo Scott naiz. Euskara ikasten ari naiz, zergatik? Bueno, euskaraz bizi nahi dut eta zuen bezala. Eta orain, ikasten, kantatzen, jokatzen dena euskaraz, hemen nire kontuan, TikToken, kaixo Scott naiz. Bi urte, bueno, urte bete eta erdi daramatzat euskaltegian. Duela urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Guazen! Ni ere bai posten nahi zue ikusteaz ameskeno jarraitu nazazue orain. Pounda, jarraitu nazazu nire euskara ikasten laguntzeko orain, mesedez. Ke basu, ye. Esan, ye. Ipini eusko gudaria kanta. Okay. Ibai, irintzi bat zuretzat. Mila esker ni jarraitzeagatik. Galdera bat nola deitzen da zure kauteko kontua eske ez ditut usten zartzen pinaren bitartzez. Eider, eksplikatu alduzu Xubanentzat? Bai, nire abizena Zuniga da, Zuniga. Nik hola deskubritut dituit. How can you guys not love this stuff? Guazen! Zer gehiago? Nor gehiago? Come on you guys, don't make me do it. Do not make me do this. Do not make me do this. I'm gonna do it. I'm gonna do it. Guazen! Kontuz nirekin! Guazen! Guazen! Jokatzen ari gara! Euskaraz! Kaixo Scott naiz! Guazen! Guazen kantu Scott! Euskaldun berria naiz! Jokatzen ari naiz zuenekine gauero TikToken! Rapero naiz! Kantero naiz! Beti bezala! Guazen nirekin! Euskara bizi nahi dugu! Eta... Mon ami! Donostian bizi nahitzen da! Hori da! Oidek! Mila esker ni jarraitzeagatik York! Guazen! Ipini mereziote besti polita da mila esker domte! Okay, beste argazkia esta. Or no, this is the good part actually.
Euskeraz bizi nahi dut, zuenekin, Euskal Herrian. Goazen, gauero, jokatzen ari gara nire kontuan. Zu bezala, bizi nahi dut, zuenekin, Euskeraz rapatzen ari naiz. Estatu bat, tuarra naiz. Urte bete eta erdi dara matzat Euskaltegian. What you think of that, bitches? Guazen, let's go! Jokatzen ari gara kahutzekin. Euskeraz. Guazen. Ez ederaz. Mila esker aiorroidiz. Ni jarraitzeagatik marti hauzi. Gustatzen zaizue? Nire rap? Di ole. I got the skills to pay the bills, bitches. Now I'm gonna rap in Englishes. A pixka bat, a suke cashes. Okay, I gotta stop. Everybody left the game. I'm kind of going crazy now. You guys. I just rapped in Euskera. I think that's pretty cool. I just rapped in Euskera. So, there's that. Okay, guazen. Parten aiaz. Parlatzen. Banoa lo egitera. Venga, donte. Mi esker. You guys, should we just do this tomorrow? This looks like only Iñaki and Goreta want to play. So, my rap kind of killed the game mojo. But hey, I did it. You know? And I don't... My rap killed the game mojo, but I don't regret it. And I'm not sorry. Es sentitzen. Bueno, donte, mi esker etortzegatik Gabon, ondo loin, besarkada ondia bat. Benetan, mi esker etortzegatik, eta mi esker jokatzegatik, zu txapalduna zara gaur, oso ondo jokatzen ari zu zara, eta bihar arte ikusiko gara espero dut, eta bai, Gabon. Perratzen naiz. You guys want to hear me rap some more? Euskeraz? Probably not, right? Read the QR code. I'll read that. Ez dit usten ere. It won't let me in. I don't know. Shuban barkatu, huh? Scott kasu issues. Scott's case notes. Scott arriskat. Ipiniz merezi dute. Hello, those who have learned. Hosti bat hori ez jarri. Don't put that hat on. Barkatu. Eusko gudaria kantu ipini mesedes. Can you please put on the Basque Warrior song? Nola izena du ye. Eusko gudariak? Sure. You guys did not care for my rap at all, I guess. Gudariak. Mendago. Are you gonna do another play? Nahi badazu aita? Aldugu? Nahi badazu? Let's get this one. Okay, Aitana, gora. Bueno. Bai, temazo, ha? Jarri alduzu berri txarrak kaldera. Okay, gero. Jarri alduzu JK abesti zutagar. Okay. Lehena entzuten duzu, baina dugu. Baina berriro entzuteko dugu, zergatik ez. Okay, wheel of names. Not by duzu. Okay. JK zutagarentzat, ezta? Zer gehiago? Txerri barrak, berri txarrak?
Zein abesti nahi duzue? Mi esker ni jarraitzeagatik maren iritzi bat zurentzat. Merezi ote. Berritxarrak zein abestien nahi duzue? Katedral bat, okay. Dia ona da. Bai, oso abesti polita da. Let's just enjoy this guy for a moment. Jarri behar duzu txuleta zagardo abesti inoiz onena. Norena da. Norena da. Partidan sartutan nago, bai. Guazen. Oso ondo. Guazen, prestaudete, azten ari gara. Errazak dira. Zein da Euskal Herri... Oh, did we just do this one? No. Did we do this one? Oso ondo. Guess it doesn't matter, nobody cares, huh? Oso ondo. Hombre, Goreta. I don't like your name, but whatever. Jarri kupela besti. Norena da maren. Ez. Bueno, aldapan gora, nahi badazu ez. Okay, who should do? Jotake edo berritxarrak. Lehenengoa da... Bai, horreko partida batean. Bueno, barkatu edo. Berritxarrak, katedral bat. Let's do this is a good one. Kupela, skut gudari, bye. Let's do a different one, guys. I'm gonna close this one, okay? Barkatu, we just did this one. Bestea, jokatuko dugu. Jokatu hau, acabamos de jugar. Voy a cerrar este, okay? Vamos a jugar este. Barkatu, beriro, bestea, hemen dago. Euskal Herrian. No. Mendirik. Hemen daude. Bai. Politak dira. Guazen. Gabon Telmo. Hemen dago. Bestea, geografia da. Oso gona da. Guazen, hau da alpin, zenbakia. Jokoko zenbakia hemen dago. Barkatu, ha? Orain, ikusi duzu? Ikusi duzu zenbakia bai ala ez? Entzan bai mesedez. Hori da, mi esker. Penal badazu, Aider? Kupela bestia da. Talde kupela da. Ok, kupela. Osondo. Kupela. Ok, guazen. Hau da zenbaki, Iñaki presago. Gorazkot, yeah! Obeto. Yeah, mia eske. Gorazu. Txuleta zagardo besti. Mister Euskaldunen bestia da, ok. Bai, hau da... Zagardo aurkezpena izan egin dute gaur Donostian.
Ozen, prest zaudete? Iñaki eta Gorezkat, nor gehiago jokatu nahi du, nor gehiago. Haupa zuek hain, zer moduz, gui, zer moduz. Bueno, lehen gorako prest? Lehen gorako prest? Bai ala ez, lagunak. Lehen gorako prest? Goazen, azteko dugu, orain. Oh, sorry guys. Zutagar, jotake, goazen. Ok, Euskal Herriko geografia. Lehen galdera. Prest zaudete, zein da Euskal Herriko hiriburua? Erraza da, goazen guys. Bilbo, Donostia, Gasteiz edo Iruña. Erraza da erraza da edo zaila. Gasteiz hori da. Tricky, pixka bat tricky da. Pas horregatik nik pentsatu dut Bilbo izan zen, baina ez. Gasteiz da. Hurrengoa. Ok, Xuban, Gorazkot, yes! Oso ondo. Zein itxasok egiten du muga Euskal Herriarekin? Mediterraneoa, Kantauriko itxasoa, Adriatikoa, Zelta itxasoa. Come on guys, oso erraza da. Benetan. Ondago. Jotake! Oso ondo, Gorrazkot. Lehen postuan jarraitzen ari zara. Haupa zu mako, hauza zu ekain, mi esker etortzeagatik, ez dira beheko erantzunak ikusten. No? Barkatu, ha? Barkatu. Bueno, irugaren, orain bai, Jon? Ikusi duzu orain? Esan bai ala ez, barkatu, ha? Itxaron, zure erantzun. Hobeto orain, Jon, ala ez. Mi esker Mario ni jarraitzeagatik, iritzi bat zuretzat. There you go. Bai, oso ondo, goazen. Laugarrena, urrengorako. Ok, Gorazkot, jarraitzen ari zara lehen postuan. Zein da Euskal Herriko mendirik garaiena? Aizkorri, Gorbea, Txindoki edo Anboto. Mi esker DJ May ni jarraitzeagatik. Mario, zuere bai, iritzi bat zuretzat. Aide, mi esker ni jarraitzeagatik. Oso ondo, ongi etorri. Iritzi bat zuentzat. Amets, hombre, Amets, mi esker. Asko gustatzen zait zure izena, oso izena polita da, uste dut. Asko gustatzen zait Amets izena. Guazen. Gorbea esta? Zergatik. Bueno. Apuntuko dut. Geografia. Gorbea. Egia. Number 4. Txindoki da, hori da. Aldatuko dut Gorbeide galdera, barkatu laguna. Lide, mi esker ni jarraitzeagatik, iritzi bat zuretzat. Yeah, that's what's up. Gorazkot, jarraitze duzu, kupela. Hurrengoa bestia da. Mi esker gomendatzeagatik asko zait jotake eta orain entzuteko dugu kupelaren bestia da. Goazen eta hurrengo galdera, zein provintzietan dago Anbota mendia? Nik ez daki. Gipuzkoa, Araban, Bizkaian edo Nafarroan. Bai.
Hori da, Bizkaien. Kaixo, esateko zen erantzun txarto da duela. Euskal Herriko mendi altuene hiru iran. Zein galdera izan da, Oru eta Xuban? Zein galdera izan da? Hemen dago? Non? Hemen? Hemen? Mendi altuarena. Hemen, ez da? No. Hemen, ez da? Sei. Sei? Hori da? Zein provintzietan dago Anboto mendia? Zadela eta hasi zinen euskera zitzegin. Lau. Hemen. Eta zer da erantzuna? Ez da Gorbea. Hiru erregen maila da, ez da? Hiru erregen? Let's see if I can fix it right now. Mi esker, benetan. Short questions and answers. I think I can do it from here. Barkatu. Amen. Let me fix it. Mi esker, esateagatik benetan, Zer da erantzuna? Hiru erregen. Hiru Okay, mi esker nik zuzendeagatik benetan, You guys rock. Zuzendu nire ekatzek mesedez benetan. Barkatu nire euskal maila gutxia dago, baina zure laguntzarekin dena ikasten da. Mi esker aingeru ni jarraitzeagatik iritzi bat zuretzat. Guazen, urrengoa. Okay, oso ondo gorazkot. Ezer, guazen, ikasteko gauz, hori da. Zein mendi dago lotuta Mari Jainkosarekin? Aizkorri, Anboto, Gorbea edo Jaizkibel. Eta jarraitu nazazue mesedez nire lagunak. Oru bezala, mia esker Oru, iritzi bat zuretzat. Anboto da, oso ondo. Hombre, gorazkat, oso ondo jokatzen ari zara. Zuere bai, Iñaki. Xuban, zuere bai! Denbora daukazu, Pixkanaka. Zein mendik osatzen da du Aiako Harria Parke Naturala. Placer bat da zu bezalako jende euskera ikasten saiatzen ari dela ikustea. Mia esker esateagatik. Mia esker, peña de aia da. Erantzuna da. Arrazen mia esker esateagatik. Asko laguntzen dit. Jarri alduzu musika eta askatu. Ok. Barkatu, Eskaerak daukazue esan, mesedez. No, Mr. Euskaldun. Ez da ieta. Sorry guys, change the song. Let's get this party started. Non dago, Mr. Euskaldun, txuleta zagardo, ez dago hemen. Ez dut ikusi. Non dago. Bestia nahi dozue? Everybody likes the song, so I'll play that mientras tanto. Goazen, urrengoa. Urrengorako prest? Bai esan. Jarri txakolina kapuleta aldiaran. Ok. Kupela. Txakolina. Hemen dago, goazen. Yes. Txakolina nahi dut, orain nahi dut. Ok. Bai, habemos papam talden asko gustatzen zait. Zu handiagoa zara ni baino. Baina mia esker esateagatik Maren.
nervioi da. Oso ondo. Iñaki, oso ondo Iñaki. Hombre, lehen posturaino aurreratu zara. Oso ondo. Kontuz gorazkot Iñakirekin. Bidasoa ibaiak muga naturala egiten du Euskal Herriaren eta zein herrialderen artean. Badakizue? Partekatu nire zuzenean, mesedez. Zure lagunarekin, zure familiarekin, zure txakurrerekin, eta zure etxairik txarrenarekin. Etxairik txarrenarekin. Ok, ondo segi Iñaki. Zein da Euskal Herriko ibairik luzeena? Ebro, Oria, Deba, edo Nerbioi. Nervioso, no ega. Txat! Uxen, mi esker ni jarraitzea gatik iritzi bat zuretzat. That's where it's at. Oso ondo, bueno, jokalari batek Ebro asmatu du, baina ez gezurra da, hori da. Amabi, zein ibaik itxasoratzen da Donostian. Lea, Gobela, Urumea edo Kadagua erraza da. Jarri tabernako argiak. Okay, let's do this other one first. Papam, abemus. Urumea erraza da. Edo gorazkat. Oso ondo lehen posturaino aurreratu zara. Let's get this one in here first. Habemos. Papam. Eta nola askatasuna izena du. Musika eta askatu zena hori da. Mia esker kupela txakolinen zat asko gustatzen zait, hau da Euskote Irratia eta orain Habemos paparen beste entzuteko dut ekintza zuzena izena du. Guazen Euskote Irratian. Oh, wrong one. Sorry guys, berriro. Hori da. Oidek. Guazen. Urrengua. Albarikoki hemen gaude. Posten naiz zue ikustea. Zein ibaek du estuario Lekeition. Barkatu, ha? Artibai. Hori da. Barkatu, ha? Iñaki Williams. Hombre, Iñaki. Lehen posturaino aurreratu zara. Oso ondo. Okay, you guys like to get wild. It's like, después de las 12, como a las 12:30 esta hora más o menos, Brigade Loco. Habemos papam. Arenesei. Sergeiago. Roten amairu. Dena. A las 12:30 eta erdi, dena. Rock and roll. Baina asko gustatzen zait, ha? Kontuz. Handia Iñaki. Hombre, goazen. Zein da Euskal Herriko hiri handiena biztanleria kontuen hartuta? Gasteiz, Bilbo, Donostia edo Iruña? Parranda giroa. Hori da, Bilbo da, erraza da. Olaz, mi esker ni jarraitzeagatik irintzi bat zuretzat. Eta musu bat. Beribe. What's the next one, you guys? Bestela eskot importez bazizu jarri dezakezu txutela zargo YouTubeen? Ez du... Bueno, batzuetan YouTube zaila da TikToken. Barkatu. Ezin dut. Brigade Loco. Tabernako argiak.
tabernako argiak. Musika da askatasuna. Musika da askatasuna. Nice, I love it. Oso polita izan zen, eta orain tabernako argiak guazen. Ready? Iñaki Williams, lehen postuan jarraitzen ari zara. Nice job, dude. Let me lower this guy a little bit. Make it a little smaller. Barkatu, huh? Want to see my face, my little arpegia. Zein hiri da Guggenheim Museo gatik ospetsua. Hori da Bilbon dago. Ok, Iñaki, lehen postua jarraitzen ari zara. Aiuz papa mia oroitzapen. Okay, we're gonna have to get some music going here, guys. Zein herri da bere balearrantzako txalupa tradizionalen gatik ezaguna. Erraza, come on you guys, you know this one. Lista batek jarraitu du. Hori da, Bermeo da. Iñaki, hori da. Okay, what are we listening to, you guys? Zer entzun nahi duzue? Goazen. Eskaerak hartzen ari naiz. Goazen, eta gero jarraituko dugu jokoa, baina orain esan mesedez, eman kantu eskaerak. Lehenengo zer, Brigade Loco. Brigade Loco. Que zer gehiago? Chuleta Sargardo, no, ez YouTubeen barkatu, ezin dut barkatu YouTubeen. Abekus, papam. Ondago, abekus, papam. Mia. Mia. Poroit. Tapen. Lehenengo taldea eta gero abestia mesedez. Hobeto errazagoa da. Bete izan dut kuriosidade eskot. Zein da zure lana? Musikatik bizi zara edo sare sozialetetik? Euskeratik bizi naiz. Albarikoke. Lehena hitz egingo dugu. Malakiaz taldea da, abestia da, lehenengo taldea nahi dut eta gero abestia izena nahi dut. Kenzazpi, okay. Can do that. Otzikara, zer gehiago? Zerbait gehiago? Hala ez. Mi esker ju, eta jarraitu nazazue mesedez, lehenengo jarraitu behar duzu eta gero abestia. Jarraitu nazazue mesedez nire euskara ikasten laguntzeko. Mekoñak tabernako argiak. Isn't that what this is? Bai, hau da tabernako argiak. Lestea, mi esker, lezeta, iritzi batzuretzat. Hori da. Malakiaz. Abeste zen aizeak. Bizirauten. Zerbait, sociedad, okay. Sociedad alkoholika. Nice name, izena polita. Pauso bat, bai, ezagutzen dut. Zerbait gehiago? Okay, horrengoa da. Ekusiko dugu. Okay, you guys, we gotta do some Kenzazpi lehenengo, okay? It's just fair. Bela lasai, huh? Hau da lehenengoa. RNC, esan dute? RNC, zerbait RNC? Don't say txikia, bestea nahi dut. RNC bestea nahi dut. Txikia ez dut nahi, bestea, guazen. Beti txikia da. Sustraiberiak, haren ezeien.
Bazen. Sustrai berriak zer, taldea da, abestia da, zer da? Kortatu zu. Abestia da, taldea. Ok, zein taldea behar dut eta gero abestia. Taldea eta bestia, biak, elkarrekin. Vendetta. Begitara begira. Begitara begira. Hori da, guazen. Hey guys, guazen. Urrengoa. Zeinek du Arabako hiriburu administratiboaren izendapena? Bilbo, Donostia, Gasteiz edo Arrasate? Hori da, Gasteiz da. Oso ondo. Zer da? Iñaki, noski. Ok. Juanda, zein ibaek itxasoratzen du Donibane Lohizune? Nivel? Erobi? Bidasoa edo Artibai? Barkatu, bidasoa da. Erraza da edo gezurra da edo egia da? Guazen. Ok. Oso ondo, guazen. Nice. Sustrai berria. Giltzapeko Tashuna. I love it. Guazen. Gatibu, okay. Fair enough. Gabak. Okay, now we're getting them. Good job, guys. Awesome. Kortatu, sarri. Jarraitu nauzue, mesedez. Eta partekatu nire live. Bihotza eman, mesedez. Opari eman. Begira, ez dut oparirik gaur. Ez dut oparirik gaur. A little bit of emotional manipulation might help. Opari eman, mesedez. Mi esker bihotzen zak. Asko lan egiten dut hemen zaila da nire lana. Hau da nire lana eta oso zaila da. Bihotz eman, opari eman, mesedez. Olentzero pasatu daia. Bai badaki. Hori da, mila esker. Ok. Zer da? Kortatu, xari, hombre. Ze suerte, Ze suerte. Guazen. Nice. Polita da. Yes. Ok, guazen. Kennst du das bisschen Badmin? Ok, guazen, horrengoa. Zein herria da ezaguna bere gaztelu eta erdi aroko arresiengatik? Badakizue, Miguel. Zein herri da ezaguna bere gaztelu eta erdi aroko arresiengatik? Zer da arresiengatik, Eider? Zer esan nahi du arresiengatik? Badakizu?
Hondarribia. Arresia da muroa. Arresi muro, como muralla. Muralla da. Aha. Hori da, Arresi muroa da. Okay, Arresi engati. So, what city, it's its name, bere gaztelu, eta erdi aroko Arresi engati. Arresi muralla da. Okay, ni esker. Hondarribia da. Hondarribia. Okay. Oso zein hilatan dago Bermeoko San Juan Gaztelugatxe. Come on guys, erraza da. Kaixo laguna, jarraitu nazazue eta ongi etorri nire zuzeneara. Jokatzen ari gara, estatu batuarra naiz eta euskara ikasten ari naiz. Partekatu nire zuzenean zure lagunarekin, zure txakurrerekin, zure familiarekin eta zure etxairik txarrenarekin. Kaixo Scott naiz, guazen eta hau da Scotty irratia. Orain, habemos papan mentzuten ari gara. Eta gero, sarri kortaturen abestia. Urrengoan aldera, guazen, zer da? Zein da Euskal Herriko dantza tradizionala bat? Sardana, aurresku, muñera, ero fandango. Hori da, erresku da. Hori da, Iñaki, oso ondo jokatzen ari zara. Arresi. Jarraitu nazazuen mesedez nire euskara ikasten. Zein da Euskal Sagardoa? Sidra, Sagardoa, Txakoli edo Txakoli. Come on guys, this is kind of a dumb question, I gotta fix this one. Barkatu, Galdera txarra da, 22. I'm fixing them too. Oh, sorry, barkatu. I'm a crappy DJ. I know this song. Ska bezala, ez da? Ska? Cortato su atrapatu arte. Su atrapatu arte. I like that name. Oh, se corta tu un momento, Where am I? Okay, horrengoa, 3 galdera falta dira. Zein da Euskal Herriko parke natural handiena? Gorbea, Urkiola, Aiako Harria edo Aralar. Gorbea esan du jokalari batek eta beste jokalari batek Urkiola esan du, baina gezurra da. Iñaki oso ondo. Okay, maren, bale. Zein ibaiak egiten da Mugi Lapurdi eta Nafarroa Beharriaren artean. Nor badakizu, Nibe, Bidasoa, Errobi edo Adur. Nibe da, egia da ala ez. Horregatik jokalari batek Bidasoa izan du eta bezea Adur esmatu du. Egia da, badakizue, bai? Garai. Sí. Oso ondo guazen. Sustrai berriak, oso ondo, nice. Ez dut ezagutzen.
Sari. Asko gustatzen zaite, orain beste abestia kortutaren abestia, zu atrapatu arte, hau da Euskoti Irratian, ongi etorri. Zuzenean Euskal Herriatik. Zuzenean Euskal Herri aukeratutetik. Bai, esan nahi du? Askatutatik. Euskal Herri askatutatik. Ok, prest zaudete? Azkenerako prest? Azkenerako prest? Iñaki, eta Gora Scott, azkenerako prest, esan bai. Mesedez. Azkenerako prest, bai ala ez. Ok. Asier. Bai, esan bai. Eta Ion, hori da, goazen, Iñaki zara, goazen. Asier, zu Gora Scott zara? Asier. Ok, goazen. Zein herrialdek osatzen dute Ipar Euskal Herrian? This is a good one. Hori da. Bestea, goazen. No, this one. Here we go, guys. Goazen. Azkarrena. Nor da irabazlea. Xuban, hirugarrena zara. Gorazkat, bigarrena zara. Eta Iñaki Williams, yes. Auto Atleticoa. Goazen. Let's do this, guys. Ongi etorri Euskoti Irratian. Asier, Donostian bizi naiz eta zu nongoa zara. It's a little too much. Iñaki, oso ondo, Iñaki. Zu txapalduna zara. Begira. Oso, ongi katzen ari zara. Nice, bro. Oso, ongi. I have a weird Spanish keyboard, from here. Iñaki Williams. Zein da zure izene, Jon? No. Asier? Zein da zure izene benetan, Asier? Asier? A-X-I-R. Nice. Jarraitu nazazue, ni Kaixo Scott naiz. Hau da Euskoti Irratian. Eta euskarazko kantu eskaerak hartzen ari naiz. Zure plazeraren zat. I'll stay as long as you guys stay. When you guys leave, I'll go to bed. Laka. Eta landaka. Euskal Gazteak Santa. Baina jarri Iñaki Williams. Bai. Zu estatu batuetakoa ze tokika zare. Xuban, Mexiko berrikoa naiz. Donostia bizi zara, ez da Xuban? Mexiko berrian bestea. Oh, that's a long song. Nasku zara. Zer da nasku? Zuzar ez. Asier, ez da? Abai, barkatu.
Zu Jon, zu Iñaki Williams zara? Barkatu, Jon, solo, hombre. Hori da, hobeto? Barkatu, Iñaki Williams, izen asko, bai. Baina bi jokatzen ari gara, gauero. Eta pentsatzen ari naiz oparien zat, nire jokatzeko opariak. Ikusiko gara. You guys, nor brigade loki nahi du. Nor brigade loko nahi du. Nor. Person in yours. Going once, going twice. Si no, nola esaten da, aldateko dut. Bestea. Bueno, Jon, Gabon. Guys, should I wrap it up? Azken bestia, okay? Goazen, azken bestia. Goazen. Jon, mi esker etortzeagatik. Gabon, ondo loin, eta bihar arte ikusiko gara, bihar arte, mi esker. Latzen, lastana da, goazen, azkena bestia. Let's do this, guys. Oh, yes, this is a good one. Mi esker etortzeagatik. Kaixo Scott naiz. Estatu batuarra naiz. Euskara ikasten ari naiz. Mexiko berrien jaio nintzen. Utah hasi nintzen, eta Texasan ere bai. Baina orain, Donostia bizi naiz. Euskara ikasten ari naiz. Idazli asko ikasten ari gara. Begira, hau da nire hiztegiako liburua. Mila esker bihotzaren zat, opariaren zat ere bai. Mila esker asier, brat baten zat. Mila esker. Etortzeagatik. Opari bat zuen zat, begira. Ezagutu zenuen zumendia, etengabe zu jauzian, itzaltzen Begira. Agur Maren, musu bat, eta besarkada ondia bat. Ondo loin Maren, benetan. Que duermas con los angelitos. Venga, mi esker etortzeagatik. Hau da Euskoti Irratia. Zuzenian, Euskal Herri askatutik. Gabon, haupa zu Esti Hernandez. Mi esker etortzeagatik. Posten naizu ikustiaz. Nongua zora zu gasteiztarra zara. Oso ondo. Zu oso jatorra zara. Zer abesti nahi duzu Esti? Euri tanta bakoitzen detagari oso ondo guazen. Mia eskera. Euri tanta bakoitzean. Zer esan nahi du bakoitzean berriro? Ez duz gogoratu betagari. Oso ondo. Zetak entzun duzun oraindik ez mai, zer abestien nahi duzu. En cada una bakoitzen hori da, mi esker egiten. Zetak. Zer abesti nahi duzu maia. Eta nire wheel. Kaixo Scott naiz. Hau da Euskoti Irratia. Goazen. Let's get this party going if you guys want to. Bai, zetak. Galarkor dama.
Nor? You know what? Let's do this. Listen. Horregatik jende asko joan da. Horregatik jakin nahi dut. Nor soziedad alkoholika nahi du. Hemen, norbait hemen txatean soziedad alkoholika nahi du. Bai ala ez. Esan ez edo bai. Horregatik, si no, aldetuko dut, bestea. Zetek taldearen, bai, Juan nintz zinen konzertura, zetaken konzertura? Okay, let's do this one then. Let's do this one. Zein abestia nahi duzu, Eider? Zein abestia nahi duzu, Eider? Goazen. Ez dut ezagutzen, goazen. Aztu gustatzen zait abesti berriak. Eta abesti hau ez dut ezagutzen. Okay. Zetak deskontrola. Okay. Nort, malakiaz nahi du. Norbait, bai ala ez. Euskot naiz, hau da Euskoti Irratia. Euskal Herri askatutik, zuzenean. Arte, okay? Eta oso polita izan da zetaken kontzertua esti polita izan zen. Maite ditut udaberrian agertzen diren lehen loreak zeruak urdinak bilakatzean. Oh, ze suerte, argazki asko jarri duzu. Bai ala ez. Ostoak erortzen begiratzea, igande euritsuak udazkenean, leioan jarrita gela barruan. Gogoko dute lurrak neguan, erakin dakarren lasaitasuna, enborak gelditu balitz bezala. Eta beti pentsatzen zaio, ostoen erortzean. Aldiz ikusi dut. Oh, ze suerte. Zetak ezagutzen dut Durangoko azokan. Oso patorra da. Goazen. Hori da. Mi esker gomendatzea egatik. Hau da beta garrien kanta euri tanta bakoetzean. Eta orain, laja eta lan kandanan euskal gazteak dantzen entzuten dugu. Guazen hau da Euskoti Irratian. Zuzenien Euskal Herri askatutatik. Zein abestia larraitz, zein abesti nahi duzue. Eta jarraitu nazazu mesedez lehenengo. Nor da irintza?
Bazen. Aitormena? Izena du? Ok. Ertzainak taldea da? Oi, laja, hau degezkoa giru hau! Oso ondo. Goze. Bega bagan gerainte. Zata gerainte. Hau pagaztiek, hau dezazoi hau! Apa, eta hau da, Eskoti Irratian. Eta orain jarraitzen ari gara zertarokearekin. Guazen, garaitezinak. Mia esker etortzeagatik. Zuzenean. Gau. Zu txapalduna zara. Venga, iritzi batzuretzat. Euskal Herri batua garaitezina. Mi esker eparientzat eta orain biga zuretzat, mi esker esi, hau da zuretzat, guazen. Hau da Euskoti Irratia.
Oso polita da. Biga iga, laga boga sega, zaizoi bele, Kanta. armatiro pun. Baga biga iga, laga boga sega, Kanta. zaizoi bele, armatiro pun. Txirristi, mirristi, gerrena plat, olio zopak ikili xalda urrup, edan edo klik, ikimilik klik. Baga Oso biga polita da. iga, laga boga sega, zaizoi bele, armatiro pun. Baga biga iga, laga boga sega, Jarraitu mesedez. zaizoi bele, armatiro pun. Txirristi, mirristi, gerrena plat, olio zopak ikili xalda urrup, edan edo klik, ikimilik klik. Baga biga iga, laga boga sega, zaizoi bele, armatiro pun. Baga biga iga, laga boga sega, zaizoi bele, armatiro pun. Txirristi, mirristi, gerrena plat, olio zopak ikili xalda urrup, edan edo klik, ikimilik klik. Ezeitxei mei ezaioik mierenana, ai ezeitxe behi ezoien meidiak iomen, uoi ezaizeia begietxienen, ezeitxe berazai ezaio zoienen, uobien maraikien Oso, abesti polita da. Abesti hau ikasi nahi dut. Ikasiko dut, ziur, nik aixoskot naiz, estatu batuarren naiz. Euskara ikasten ari naiz, duela urte bete eta erdi Euskal Herrira etorri nintzen Euskara ikastera. Eta orain gauero zuzenean bat egiten ari naiz Euskaraz bakarrik. Zergatik Euskaraz bizi nahi dut eta zuen bezala. Eta orain, hau da, ongi etorri Euskoti Irratian. Zuzenean, Euskal Herri askatutatik. Hau da, Mikel Laboan baga biga. Eta orain, begitara begira bendetaren beste entzuteko dugu. Guazen! Zaitez palkutik momentutxo batez. Jarraitu nazazue mesedez, nire euskara ikasten jarraitzeko. Begira iguzu denoi zuzen Nire euskara ikasten laguntzeko barkatu. Azalpen ugari zordizkigu zuta. Mia eskerrian iritzi bat zuretzat. Hizkuntza hau ez dela geurea. Herri faltsu bat izan dugula maite. Geure arteko besarkada eta malkoak lekuz kanpo sentitzen dituzun horrek. Begitara begira, begitara begira, lekuz kanpo gaudela esaiguzu. Begitara begira, begitara begira, lekuz kanpo gaudela esaiguzu. Palkukidek entzun ez dezaten Izkurtu eta saida Zuban, berrogeta lau urte ditut. Hau da nire lana. Dela talduzun Gustatzen zaizu
opari eman. Neure hartan neure Gustatzen badazu? Gustatzen badazu? Bai, badazu. Gustatzen zaizu? Bazaizu? Gustatzen bazaizu? Opari eman, mesedez. Nazte uztarela Berzan mestuko dut kalean topatu Mila esker esti, zuzendu nire akatsak euskaraz mesedez. Begitara begira Begitara begira Lekuz kanpo gaudela ezaigutu Begitara begira Begitara begira Lekuz kanpo gaudela ezaigutu Ongi etorri, Euskoti Irratian, Kaixo Scott naiz. Hau da nire cookie. Urretik lorera, loretik bihotzera Legetatik urrun, malkotatik gertu Zaidak lagun, eskutik heldu ta begitara Herri antzutik jarraituko diagola Begitara begira, begitara begira Lekuz kanpo gaudela ezaigutu Begitara begira, begitara begira Lekuz kanpo gaudela ezaigutu Begitara begira Begitara begira Lekuz kanpo gaudela ezaigutu Hori da, jarraitzen ari gara berritxarrakekin, hau da ikusi arte, guaze! Euskoti Irratian. Baina berdin duia da Nik ez zaitut maite Bila ezazu beste bat Eta ikusi arte Idatzen izun eta Etzen nun erantzun Nik atera nahi nuen Zuk ordea txartu Baina berdin duia da Nik ez zaitut maite Bila ezazu beste bat Eta ikusi arte Ikusi arte Ikusi arte Ikusi arte Etzen unireki Etxera itzuli nintzen La rosa batekin Baina berdin duia da Nik ez zaitut maite Bila ezazu beste bat Eta ikusi arte Bila ezazu beste bat Eta ikusi arte Bila ezazu beste bat Eta ikusi arte Ikusi arte Ikusi arte Ikusi arte Hori da berritxarraken ikusi arte, hau da Euskoti Irratian. Eta orain jarraitzen ari gara zetakekin deskontrolada. Guaze!
hasi da bila zorameno. Limiterik ez da, alkola eta besta, estasia, ta odol beroa. Forala kaletan, direne ondene, ederrago da. Deskontrola, sua eta lurra, askatasunak, bat aukarri honetan ere zerki ba. Kantu bat, kontu bat, eta fereka kankartean. Guazen. Zarratu begiak gogorrago sentitzeko dena. Denboraren kezka, txabolontan ez da, hilbetea, fedekidea. Ardoa gainezka, paganoen gesta, askapena. Deskontrola, sua eta lurra, askatasunak, bat Prest zaudete? Guazen. zerki ba. Jarraitzaile, otoizkile, sorginen ezen, argitzalen, begirale. Deskontrola, sua eta lurra, askatasunak, bat aukarri honetan ere zerki ba. Oh, yes. You guys. Who wants Kansaspi? North Kansaspi nahi du. Ito jarraitzen ari gara zetakekin. North Kansaspi nahi du. North Kansaspi nahi du. Inork? Jarraitzen ari gara zetakekin. Zer usten duzue? Bueno. Let's do this. Guazen. Gauetan oroitzen naiz, SMS bat, Kansazpiren esaldi batekin. Kansazpiren esaldi bat. Oh crap. I guess Zetak Kansazpi nahi du. Zetak Kansazpi nahi du. Kentzaren larrean, kantatzen zapalduen olerkia eta etxera berandu duen zean. Baina barkatu. Oh, this is a good one, guys. Hau da, Euskoti Irratia. Xuban, TikTok Live estudioan da. Filtro asko dauka. Bai, markatu, aldatuko dut, orain, bestea. Gozen. Nola baitzen da?
Ez dut izena, Xuban, barkatu, imagen bat, argazki bat dauka. Imagen bat deuz dauka. Barkatu. Txilmafia gero. Bai, Xuban, ez du izena, baina gingerbread da. Ikusiko gara, ikusiko duzu gingerbread da, argazki bat dauka. Ez dauka izena. Oh yes, video. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia. Jarraitu nazazue mesedez, kaixo Scott naiz. Banoak gaurkoa egun handiara, talaguna. Bueno, gingerbread effect izena du, mi eskere ide. Agian, berandu noa, ipelo ze hostia aldiro azkena. Venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura. Estan eren txiste bat, tau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan. Txarren ari honena, esan du batek iko volumena. Mi esker etortzeagatik, ni kaixo Scott naiz eode Euskot irratien. Orain jarraitzen ari gara Txilmafiarekin, zergatik ez. Prest zaudete? Guazen. Xokiak lapurtzen xoxiketzenean, y en jaias del barrio siempre había pelea. Unos llevaban machetes, otros tiraban piedras, unos querían ser el Chapo, otros yo soy ternera. Soy de un barrio de bajeras, chiqui, ¿qué te esperas? Solo uno de 12 sale bueno en verdad, cuando nos toque la primitiva. Auzo lagune yeman en dietirua, cuadrilla que zutela negin sekula.
de apuestas. Cuando era chiqui en mi barrio los soundis llevaban un coco en la mano y en la otra una pocheta. Pero ahora el coco ya no está y a los chavales no les culpo de nada. Y no me culpo de nada. Quiero la bebida tu y un baitavo de nada. I was born, ero chapean y bayertean, terdigune pean. Goshokiak lapurten xoxik etenean. Uxa pala kabi baten bilatean. I was born, ero chapean y bayertean, terdigune pean. Goshokiak lapurten xoxik etenean. Uxa pala kabi baten bilatean. Kaixo Scott naiz, estatu batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Hau da, Euskoti Irratia, mia esker etortzeagatik. Bueno, lagunak, eta orain joan behar dut, lo egitera, baina mia esker etortzeagatik, Eider, beti bezala, zu txapalduna zara. Ibai, mia esker jarraitzeagatik, iritzi bat zuretzat, jarraitu nazazuen nire euskara ikasten laguntzeko, Ibai bezala. Mia esker etortzeagatik, mia esker kantu askaerak emateagatik, mia esker jokotzeagatik eta laguntzaren gatik euskerarekin. Pixkanaka hobetzen ari naiz, su gracias a vosotros. Y sobre todo a ti, Eider. Mia esker etortzeagatik eta gero arte, ondo loin eta gabon. Mucho handia.